Kaixo nere super txiki eta super familia, zer moduz gaude. Nazkatuta zaude zure semeari esaten diotenean ez dala konzentratzen klasian, ez dala geldioten, ez dala gai arreta ezartzeko. Begira, hemen azalduko izuet ainguraren erreminta boteretsua. Nola da, edonork praktikatu ezake, hasi zurekin amatxo aitatxo, begira. Demagun, konzentrazioa eta arreta ez dula mantentzen klasean, baina aldago beste ekintzarik gai ote den adi egoteko, gustoko badu berdin zaiz, saskibaloia, marraztea, eramaiazu momentu hortara. Zane itxi begiak. Imaginatu, saskibaloien jolasten aizeala eta ze adi zeuden zergatik, estimulosko daude, nun dagoen gurek ideak, nun dagoen aurkaria, nun dagoen kanasta, zer egin, orduan oso adi egon behar dute, edo marrazten, beraien ideia hortan, dinosauria eder bat marraztu nahi dut, eta hortxenago aliketa beren egiten. Eraman gaitasun hori oaingo egoerara. Itxi begiak, imaginatu, hor saskibaloian edo marrazketan konzentratua begira bata bestea, eta eutxiola sensazio horri. Eta eraman zazu klasera. Klasean, hori, badaukat eta konzentrazioan mantentzeko gaitasuna, probatuko dute zer gertatzen den. Eraman, kualitate hoitara, marrazten, nola nagoen hain konzentratua, eta probatu, eta aber zer gertatzen den. Hasi zu, amaita, eta gero erakutsi aurrari.